Ikusentzule, amaitu da aste nagusia. Pasaden igandean, Donostiako sektorerik glamuroso eta selektuenak irrikitaldia ospatu zuen astebeteko jaiari amaiera emanez. Etzen inor falta irrikitaldian. Donostiako burgesiako gizon emakumeak, Elizako ordezkariak, udal agintariak, eta guztien gozamenerako entretenimendua. Hala nola, musika klasikoko banda bat, eta urruneko lurraldeetatik etorritako zirkua. Igandea izanik, armairuko soinekorik dotoreena jantzita munilako txainaren izak entzuten hasi zuten eguna donostiarrek. Hemen bildu era gure jaunaren etxean, urtian zehar egindako bekatuen barkatzioa jasotzeko. Juan Carlos Lehena errege abdikatu berria ere bertan izan zen. Pero pasó. No fui yo. Y no se volverá a repetir. Si queréis, puedo ser vuestro rey de los piratas. Udal agintariek ere aprobetxatu zuten hitz egiteko aukera. Urrengo alkatea bihurtzen naizenean, Igeldon jarriko dut erraustegia. Hau zerrikeria bat da. Ez da besteago, eh? Ni beste herritan egon nahi, eta funtzionatzeu? Atera, atera, be! Askozo, be! Atera, atera, be! Askozo, be! Baina, inolako zalantzarik gabe, txalo gehien jaso zuena, Odon Elortza izan zen, Donostiako ohorezko alkatea. Juan Carlos, entzun. Nien eiz ezer o que, hostia? Yo hice este imperio de Donosti casi. Bilbao casi casi se me quedó ahí. Nien eiz ezer, gain estalda. Los piratas, yo creé casi los piratas. Volveré. ¡Volveré! ¡Viva los fuegos y el helado!